bihar urtebete ginen du tesia aurkeztu nuela, eta beraz pozgarria dela horri buruzkoak hemen zuekin konpartitzea, naiz eta alderdi bakar bati begiratuko diodan, laburtu behar, ez, eta pixkat lotura egin nahian kongresu honekin. Itzulpenaz hitz egiten dugunean, eta itzulpen alografoa edo autorea ez den beste norbaitek egineko itzulpena izaten dugularik buruan, itzuliriko testua bigarren mailakotzat hartu ohi da, nolabait jatorrizkoaren menpeko, ez nabil keja modura esaten, baizik eta baieztapen modura. Aldiz, autoitzulpenari dagokionean, autorea eta itzultzailea pertsona bera izanik, ez da jatorrizko testua itzulpenaren gainetik jartzen, nolabait itzulpenean egiletza nabarmendu ohi da, egiletza eta autorearen eskua, ezta? Beraz, itzultzailetza berriz ere nolabait jartzen da azpian edo. Eta bide horretatik oso ohikoa izaten da autoitzulpen prozesu horren emaitzari, bertsio, berridazketa, bigarren jatorrizko, bigarren original eta halako termino ez izendatzea. Harreman asimetrikoan gurean bezala sarritan bultzatzen da bai autoitzulpena, bai jarduna eta autoitzulpenaren egiletza nabarmentzen. Abia puntunekin hasiko naiz, zozokeria eman dezaken, baina autoitzulpen oro berridazketa da, berridazketa oro ez da autoitzulpen, eta autoitzulpen oro bertsio bada, bertsio oro ez da autoitzulpen. Prozesu eta produktuari egiten diote referentzia, eta esan dut zozokeria dirudiela, baina pixkat eskatzen du, gogo eta pixkat eskatzen du. Autoitzulpena, Grutmanen definizioari jarraikiz, norberaren testuak beste hizkuntza batera edo hizkuntza aldaera batera itzultzeko prozesua eta horren produktua edo emaitza dela esan dezakegu, eta hori hala denean berriz idaztea bada, egin batean, ezta? Berridazketa eta bertsio hitzek aldiz ez dute hizkuntzen arteko edo hizkuntza aldaeren arteko transferentzia aditzera ematen, eta ñabardura hori itzulpenean beharrezko edo nahitaezkotzat jotzen dugu. Hemen dituzue zenbait autoreren esanak beren obren itzulpen jardunari buruz, eta ikusten duzuenez, hor lodiz agertzen da, han sido reescritos, he preferido modificar, itzulpena baino gehiago da adaptazio bat, he vuelto a rehacer, bertsioak direla oso argi dakitnik, eta horiek lau adibide baizik ez dira, eta hau azterketa zabalago baten baitako adibideak dira, eta bildutako lekukotzetan esan behar dugu ez dugula ikusi ez adostasunik, ez sistematikontasunik, idazle batek beren lanaren itzulpena izendatzerako orduan, eta bertsio berridazketa aldaera dira erabilitako batzuk, eta aditzen kasuan edo jardunaren kasuan berregin, berridatze, moldatu eta barrez. Eta ez bakarrik autoitzulpenetan, baizik eta batzutan autoitzulpen alografoetan edo besteren batek egindakoetan ere agertzen zaizkigu izendapen hauek, batez ere kolaborazioan egindakoak direnean, autore itzultzaileek elkarlanean egin dutenean hori, eta ez soilik itzultzaileen edo autoreen hitzetan, baizik eta kazetarien eta editoreen ahotsean ere ikusi ditugu. Piskatatzera egiten badugu ordea ikusten dugu hemen beste adibide bat, eta hemen esaten da, edo erabiltzen da bertsio hitza, versiones, baina beste konnotazio batzuekin, ez da, 35ekoa da, eta nolabait gutxietxi egiten da bertsio izaera hori, ez da? Badirudi beraz, aldatu egin dela konnotazio horiek, eta beraz, baliteke urte batzuen buruan gauza bera gertatzea autoitzulpenarekin, baina gaur-gaurkoz esan behar dugu autoitzulpen hitza saiestera jotzen dela, eta badakigu nola saltzen den, hala jasotzen dula irakurleak, ez? Beraz, hizkuntza gutxietuetako
autoitzultzaileen kasuan, bai merkatu handiagoetara sartzeko edo, orain jorratuko ez ditugun beste arrazoi batzuengatik, autoretzari ematen zaio lehentasuna, bai diskurtso mailan behintzat, eta itzulpena norberak egiten duenean, idazleari atea zabaltzen zaio, esanen dugu, eta orain azalduko dut, enuntziazio eremua berpentsatzeko. Zer da enuntziazio eremua? Da idazle edo itzultzaileak nondik hitz egiten duen, zer posizio sozialetik hitz egiten du, zer kategorietatik. Nondik hori baldintzatuta dago, autoitzultzailearen atxikimendu kultural eta ideologikoak baldintzatzen du, baita eremu geografiko eta denborazkoak ere. Eta itzulpena norbere identitatea berpentsatzeko edo norbere posizioa berpentsatzeko modu bat izan badaiteke, horren zantzuren bat ikus dezakegu edo aurki dezakegu autoitzultzaileek itzulpen prozesuaren aurretik bitartean eta ondoren hartzen duten posizio edo jarrera sozialari erreparatuta. Eta hain zuzen, horri begiratu nahiko nioke labur bada ere orain. Eider Rodriguez, Itxaro Borda eta Miren Agurmea beren jarrera eta posizio sozialei, itzultzaile ikasketei jarraikiz eta ikuspegi soziologiko batetik. Saiatu naiz bereizten alde batetik autoitzulpenekiko duten jarrera oroar eta bestetik egindako horrekiko daukaten pertzepzioa. Hemen ez ditut irakurriko aipuak, baina ikusten dugu nola Eider Rodriguezek eta Itxaro Bordak lotzen duten autoitzulpena baketze prozesu batekin eta bi hizkuntzen arteko baketze eta goxatze modu bat. Itxaro Bordak ere esaten du hasieran iruditzen zaiola ideologia linguistikoa traitzen zula eta gero nolabait sortu zela harreman baketsuago bat. Eta Miren Agurmeabek behar bada ikuspegi profesionalago batetik bera itzultzaile profesional baitabil, esaten du distantzia hartzeko balio diola eta hasieran behar izan zuen arren beste baten begirada kolaborazioan egin zuelako, gero hartu zuen konfiantza eta berak egin ditu bere obren itzulpen guztiak. Eta Eider Rodriguezek nahiago du ez hitzik jarri egiten duen horri, ez du zehazten, ez bertsio ez itzulpen, baina beste gauza bat da. Eta Bordak erabiltzen du rewriting edo berridazketa hitza, eta esaten du bai eragiten diola ideiak berak behar bada itzuliko duela, duelako ideia horrek baldintzatzen diola ere euskarazkoaren idazketan. Eta Meabek esaten du hasieran oso fidel jarraitzen ziola, baina gero ikusizun poliki-poliki lasotzen edo joan zen. Hori da diskurtso mailan, hau da egin dituzten lanetako batzuk, bai autoitzulpenak, bai itzulpenak, eta korpus zabalago baten baitan hauek dira aztertu ditudanak. Aurrekoak esan dugu diskurtso mailan zer ez ekintza interpretatiboa ikusi dugu eta orain ekintza performatiboa labur ikusiko dugu, hau da jarduna zer egin duten makro mailan esan dezakegu hemen dauden autoitzulpen guztietan kreditu horrian agertzen dela, autoitzulpenak direla, sorburu testua eta autoitzultzailea edo itzultzailearen izena agertzen baita. Hori makro mailan eta gero mikro mailan ez du denborarik ematen banan begiratzeko, baina labur aipatuko ditut eta hauek dira adibideak bereziki lehen aipaturiko enuntziazio eremuari loturikoak, hau da zer posizio hartzen duten horri begiratu diogulako. Eta adibidez Rodriguezen kasuan ikusten dugu nola aldatzen den ere autoitzulpen batetik bestera, bi autoitzulpen atera direlako, obra berarena, eta nola aldatzen den batitik bestera. Eta itzultzaile garenok oso identifikatuta ditugu, hemen egiten diren izan daiteke transposizioa, kategoria gramatikalak aldatzen dira batetik bestera,
eta, kategoria gramatikalearekin badakigu, ekar dezakela konotazioren bat berarekin, eta hor, adibidez bigarren adibidean, euskaldun izatetik, bizitzetik, izatera pasatzen da, eta izatetik berriz bizitzera, baina hemen bigarrena publikatuta dago Euskal Herrian, eta lehenengoa Madrilen, eta horrek ere ikusi dugu nola baldintzatzen duen. Eta bordarenean, hemen beste bi adibide jarri ditut, eta biak dira egokitzapena, eta horre ere, batez ere bigarrenean ikusten da nola bestelako representazio sozial batzuk sortzen direla auzo estatutik danot GPI izatera pasatzen denean. Baina biak ala biak egokitzapen dira. Eta mea berenean kasuan, men jarri dizuet glosario bat etortzen da bukaeran, eta Euskal Herrian publikatutako lana izanik, ez, gaztelaniazkoa, hor agertzen diren, glosarioan agertzen diren hitzak nahiko ezagunak izan daitezkela pentsazakegu Euskal Herriko erdaldunarentzat ere, ez da, ama, amuma, gaztetxe eta barrak, ez, eta orduan pixkat bitxea gertatzen da, zeren hain zuzen glosarioak bai dira itzulpenen oso ezaugarri markatzailea edo, eta beraz, itzulpen izaera nabarmendu egiten du. Eta beste adibidea, nahiko bere itzulpen autuen bidetik egiten du ez, berdin uzten du euskal geixa euskarazkoan, euskal geixa gaztelaniazkoan. Eta ez da oso ohikoa, baina bere autuekin koherentzia gordetzen duela esan dezakegu. Oso labur azaldu dut, badakit. Baina, holan ondorio bezala, esanen dut, diskurtso mailan ikusi dugun bezala autoitzulpena saiestu edo itzulpena saiestera jotzen dela, ez, eta beste termino batzuk hobesten direla, jardunean, egia da, Miren Agurmeabek esaterako, askotarikoak ikusi ditugu ez, baina Miren Agurmeabek esaterako bere lana itzultzeko jardunean itzultzaile rola edo hobesten duela esan daiteke, eta Itxaro Bordak aldiz, behar bada, itzultzeko jardunean idazle rola hobesten du, eta tartean leudeke hainbat maila, Eider Rodriguez bezala, baina rol bat hobetsi edo bestea hobetsi, oroar esan dezakegu ez dugula ikusi, itzultzaileek egiten ez duten itzulpen auturik autoitzultzaileen kasuan, ezta? Eta, bukatzeko bai esan nahiko nuke interesgarria dela testu azterketa ukatu gabe, egilearen edo itzultzailearen edo autoitzultzailearen eszenifikazioaren azterketa uztartzea testuan egileak hartutako bideekin edo autuekin. Eta bien arteko uztarketa horretatik ateratzen dialako egiaz ondorio interesanteenak. Mila esker.